Etxetik konpostgunera, konpostgunetik baratzera, baratzetik azokara, azokatik etxera. Autokonposta egitea da hondakin organikoak tratatzeko modu merke, ekologiko eta osasuntsuena. Zer egin dezake bosgarren pisuko apartamentu txikian bizidenak eredu zirkular horretan parte hartzeko? Usurbilen irtenbidea aurkitu dute. Autokonposta. Komunitatean egindako konpost kolektiboa. Jada 80 familia ari dira lorategietan jarretako konpostguneetan hondakinak ongarri bihurtzen. Europan eta atzerrian egiten dian esperientzia bilatzen hasi ginen konpostaje kolektiboanak eta bat, gehien bat Iruñako eredua hurbilen azelako edo eredutzat hartuta, ba bueno, pixka bat hasi ginen ekimen honekin, ez? Ba, jardinek ez dakan usurbildarrai, ba, konpostatzeko aukera izateko. Eta horrela hau momentuan hau da lehenengoa eta dauzkagu 5 gune martxan. Momentu honetan 170 familia dauzkagu izen emanda. Ba, egontzan daialdi bat usurbilen udaletxean aldetik, eta agua apuntatu ginean. Ikuste badu ja talde bat osatuta daola, beaekin hitzordu daiten deu, da lekua adostu, ba, ze leku iruditzen zaien egokina. Nosotros en nuestro portal estaremos igual, somos bastantes haciendo, estamos mitad. Ikastaro txiki bat eman diegu beraie, ba, esplikatuz nola egin behar duten, eta hortikan aurrera, bueno, ja giltza bat eman, akceso izan dezaten, eta martxan hasi dira behaiek. Eta ikastararen ondoren, ba, apiskat honen gainean egon, arazorik balego, ba, zuzentzeko. Ni bi unite bina otorzen naiz. Torri, hiriki, hartu katxarrua, zulu hain, hartu, da, bi gultan zabaldu, eta zera guzti da, ba, lehorra bizka bota gainetik, eta gondia tapatuta. Erresa da. Nahiko fase garbik dira. Orduan, hor betetzen danean, pasatzen dugu honea eta hemen ja usten dugu maduratzen. Adibidez, hau ja egina dago eta hau ja baetu ezkeo erabilgarri egongo litzazke. Hasiera batean animatu zen jendean perfila zela oso kontzientziatuta dagoen jendeana. Oso arduratuta dauden jendea da. Ja behin martxan jarrita eta jendeak ikusitakoan beste perfil bat ere animatzen hasi zen. Bere kezka edo beldurrak argitu dira eta animatu dena. Medria dudaz, bueno, y esto lo haré bien, cuánto tienes que mezclar materia seca, pues para que se haga bien el compost. Pero bueno, enseguida lo coges, vamos, tampoco es nada complicado. Ba, ez dugu aparteko eraginik suposatu, egia esan, ze ja ohituta gaude organikoa ere beste kubo baten botatzen, eta orduan diferentzia da, usurbilen bizita zezatekoa daukagunez, ba, portalen utzi behar nona ekartzea, beste zerrez. Edo zein kantia egota dezakete kubo txikia edo baldeka oso bat. Eta erosotasun horren gatik ere etorri dala nik uste jendea. Ba, kuboa betetzen denen, orduntxe jaisten dugu eta listo. Ez da, materia organikoa ez da usaitzen du nezer, ez... Gure hondakinen 40% organikoa da, ez? Orduan hondakinen kudaketa arduratsu batek lehenengo organikoaren kudaketan zentratu behar du. El organiko que se llevaba al camión de basura no sabes bien bien donde... dónde va a parar, ¿no? Y esta es una manera que sabemos nosotros que lo hacemos bien, que se utiliza y que funciona. Hondakin organikoa lekuan bertan kudeatzea, ez? Garraiatu behar izan gabe, ba, suposatzen du, ba, inolako kutsadurarik, inolako azpegitura hondirik ere sortu behar ez izatea. Pues se puede utilizar para el jardín, para nosotros mismos, yo tengo terraza pues con jardineras, plantas y demás, entonces me parecía útil. Abantaila ekologikoak eta diru sarrera, diru kostuak ere aurreztu egiten dugu. Hemen parte hartzen duen bizilagunari 140% baria aplikatzen dugu. Lanketa honekin lortzen dugulako hondakinen 140% kentzea. Gozatzekintza daukagun materia organikoa, ez? Ba, iratxakin da ziginakin lotzen dugun hori, ba, benetan ondo jokatu ezkero horrekin, ba, zenura lortzen dian, ez? Azkenean, ba, kiratxa eta arazoa beharrian, ba, bueno, lortzen duguna da, ba, azkenean lurra, ez? O garria edo gauza garbi bat, eta prozesuan bertan ere, ba, inolako kiratxik eta usai txarri sortu gabe, ez? Hombre, azka, ya se ve, que es muy bonito, no, no da efecto visual ni nada, y pues, ni huele, ni nada, nada, vamos. Ba, ez oso basak usai, ja, baina minuan bertan torrita, eola, kanpotik, minu joan, eola usai jaitzen. Baina arte bitza, Baina denboan, promik ez. En mi opinión, creo que funciona bien, ahora. A lo opinión es para todos, imagino. Gizartea desegituratua dago, ez, o zentzuetan okerozta desegituratua dago. Hau zuan zein da gaun ere ez dakigu, ez, eta bakoitzan arazoak norberan adia, ez da,
Loko gauz egite dute, ba, berriz ere itzultzea, dengora ez gizarte harreman horiek trinkotzea eta gizarte batentzako beti positiboa da. Guzti horren noski ba, kontzientzian eragiten du ez, eta horrek erresten du gero ere ba, gauzak egio egin nahi izatea. Jungo gara gune gehiago jartzen, eta udal baratzak ere lester martxan jarri nahi dira, eta horre ere nauzo komposta jarriko dugu. Honek ere errestu dezake, ba, bilketa eraginkorrak eta ezartzea, hortako borondatea eukitzea. Zergatik, ba, honek ere laguntzen dulako konturatzea, benetan gauzak ondo eginez gero, naturatik eskuratu ditugun produktu horiek berriz ere, deskomposatu eta natura hori aberazteko berri, itzultzea. Azken finean da, zero zabor bidean urrats bat gehiago. Bai, bai, eta urrats nahiko garrantzitsua, ondakinen uneko 40 murrizten duen pausu bada, ez?